Kaixo berria zale aspaldiko. Ez dakit, nitaz gogoratzen zaren. Lau urte dira, Londreseko Olimpiar Jokoak zirela eta berriak bideo batzuk eskatu zizkidala. Euskarazko ikusentzunezko ekoizpenean, mugarri bat izan ziren. Txarrerako mugarri esan nahi da. Hilabete pare batez, bideo pornografiko bat egin ondoren damutzen den aktorea bezala sentitu nintzen gero. Internetetik zerbait desagerteraztea ezinezkoa dela egiaztatu nuen. Larrutu nahi banuzu, beti izango dituzu bideoiek erabilgarri. Azkar pasazitzaidan estu aldea ordea, eta duela pare bat aste berriatik Olimpiar Jokoetan bideo berriak egiteko dituzi datenean izugarri postu nintzen. Inozoani, uste nuen Rio de Janeiroa bidaliko zidatela, Imanol Magro eta Eneko Iztelleria bezalako bi kazetari puskarekin. Baina eskatu zidatena zen, etxetik zerbait egin ezala. Hitzez hitz, Iñaki Gabilondok El Paiseko webgunean egiten duen analizien antzeko zerbait. Ni atzekabaitu egin nintzen noski, Brasilera joateko konbitea etzela ikusita, eta horregatik kontra eskaintza egin nion berriari. Abuztuaren 27an, 75 urte betetzen dira Jose Antonio Agirre lehendakaria Rio de Janeirora iritsi zela itsasontzi suediar honetan. Berlindik hasi zuen bidaia Agirrek, ni nagoen hiri honetatik hain zuzen. Eta ni ere, Agirre izaki, bururatu zait ibilbide berbera bidea. Berlin, Sasnitz, Trelleborg, Gotebor, eta Riora itxasontziz. Horiek izan ziren lehendakariaren urratsak, eta horiek izango dira nireak. Berandu xamar nabil dagoeneko, baina Jokoak amaitzerako iritsiko naiz ondo bidean. Agirre lehendakariak ez zuen jakin sekula Gestapo bere atzetik zebilen edo ez. Niri dagoeneko abisatu didate nire etsaietariko batek sikario oso ezagun bat kontratatu duela niri jarraitu eta bidaia zapuzteko. Guten Abend, Mr. Sullivan. Wie geht's dir, Transfer? Gut. Ez dakit zein itxura duen, baina bada espada epokako mozorro hau jantzi dut etzaian ahazteko. Hori bai, ez dut biboterin laga, Agirre bezala, harri-garri gaizki geratzen zaidalako. Sinetzi dazu, ez didazu biboterekin ikusi nahi. Eta beno, banoa, Sasnitzeko trena galduko du bestela eta. Bihar arte berria zale!